Euneko unean euskeraz bizitza ba, ez da erresa. Baina gero eta errezagoa da, ere bai. Bai, aldela. Alda. Bueno. Eguneko unean ezak ere. Eguneko una ez, baina ni tabernetan beti euskeraz eskatzen dut. Eta naiz eta erdalduna izan ulertu egiten dit. Ez badu ulertzen ja pasatzen naiz erderara, dendetan berdin. Alegina behar duzu, zure partetik. Ni adibidez, orain, bueno, da daramat urte pare bat, hiru urte, dendetara noanean, tabernetara, saiatzen naiz lehenengo hitz euskeraz egiten. Eta oso sorpresa politak eramaten dituzu. Eta joan okindegi batera, lehenengo hitz euskeraz egin eta ikusi zure atzeko gizonak ere entzun duela eta egiten duela, ba, da kriston posa. Eta zu behitu, ba, zure mikroan, baina eragiten zaude, ez? Eta nik uste dut Gasteizen gertatzen da, Gasteiz barruan ere Gasteiz asko daudela. Eta gauza bat da alde zaharretik ibiltzea, eta alde zaharrean edo, bueno, ba, irtetzea, eta euskeraz nik uste dut egin dezakezula, eta pixkat bermatuta badakazula, ulertuko dizutela, eta bar. Baina joan zaitez beste auzo batzuetara, diferentzia handia daude oraindik, ez? Agian hemen Gasteizen euskera entzun daiteke batez ere alde zaharrean, ez? Ba, justu ni alde zaharrean enaiz gehiagire biltzen, baina lagunekin bai mugitzen garela, ba, uxa, ez? Taberna batetik, bestera eta hola ez ibiltzen gara batzutan. Borduan, taberna horietan ere, ba, beti lehengo hitza euskaraz da, eta bueno, ulertzen baldin ez badigute, ba, orduan, bai, egiten dugu, ez, alegina, ba, hizkuntza aldatzeko, ba, bestela ez, bestela, ez dugu izaten arazorik eskatzen dugunerako, ba, tabernari guztiak ulertzen digute, eta arazorik gabe. Ez dut uste, bera, gaur egun guztiz euskaraz bizi gintezkenik ez dut uste. Ez dut uste, ze administrazioarekin ditugun harremanetan, etendari askorekin ditugun harremanetan, udaltzaingoekin behaiekin ditugun harremanetan, eremu askotan, Iruñak edo gizarteak berak eskatzen dizu gaztelera. Eta nik uste ez dela egongo Iruñan, egun osoa euskaraz egiten duenik. Egongo da, baten bat akaso, baino ez dut uste. Nik uste dut hiri batean gure kulpa da askotan, baina esaten dugu, jo, eske herri baten asko zer errexagoa da euskaraz egitea, ze ba, igual dendariak euskaraz daki, eta ez dakitzen, Bilbon, bai. Aitzakia hori jartzen dugu, eta askotan gure errua da, ze guk ez dugu lehenengo hitz euskaraz egiten, eta ez gara konturatzen gero eta jende gehiago daki, la, bai, eta igual, sarritzen depende nora ez, esaten du, bankora da, nahiko euskaraz, zogatik ez. Egia da Gasteizen euskaraz bizitzeak eskatzen zula legin bat, eta hoetik altza, eta arpegia garbitu aurretik esan bitzazu zure buruari, Mikel, alindu zaitxez euskaraz bizitzen gaur ere bai. Esan nahi dut, joan zaitxe bankura eta lehenengo hitza euskaraz, integratu euskaraz zure eguneroko bizitzen, erdaraz bizidan batek egin behar ez dauen ariketa. Eta euskaraz bizi nahi dugunok egunero egin behar duguna eta oso, oso nekarri bilakatu lehikena. Bai, askotan ematen du, ba, gu dugula ardura guztia eta gu jumar gara eta lehenengo hitza eta badu egunak ez duzuna egin nahi eta azabela nekatuta edo azerre eta ez duzula gogorik horrelako batean sartzeko, ez? Askotan sentitu izan dut nekea edo pentsatu izan dut joder, ezke zergatik izan behar da inzalia, oza, ze zaila da euskaldun izatea, ez? Euskaldun izateak esfortzu bat eskatzen da. Hemen Euskal Herri oso. Herri batzuetan gutxiago, beste batzuetan gehiago. Bai, askotan ematen du lotxa ematen digula guri lehenengo hitz euskaraz egiteak eta osea, eske lotxa ez dakienak pasatu beharko luke eta ez guk, ez? Osea, ematen duzuk egiten diozu euskaraz da, ez dizun ez ulertuko, ai, ai ze lotxa ez didala ulertu, ez? Eske agian berak jakin beharko luke edo ez, baina bueno, ez da ezer pasatzen zuzua euskaraz eta ez badaki, ba erderaz egiten diozu eta punto. Gu mugitzen garen tabernetatik egia da eskatuten zule euskaraz eta atendiuten zuela ondo. Osa, atendiduko zuen, normalean, euskeraz. Bai. Edo ez badagu ulertzen, saiatuko da, edo lako zuzen. Mea gure inguru hortik urtetzen bazara, nik uste dut, erdera deko zule orduen, jo, ba, puntu amorru hori, ba, deko zuen, azkenean, jo. Baina, taberna batera jutea eta kokakola bi eskatzea eta askotan, dut entiendo, eta nola ez da zule ulertzen. Bi, kokakola, eskoa gaz egin badotzut, eta olako amorru puntu bet. Bai. Bat frustrantea. Niri niz gertatu zait, taberna batean laranja zuku bat, eta tabernaria, ke? Laranja zuku bat, laranja zumo, si quieres tablo en chino. Horrela, eh?
Eta orduan, ja, eta orduan jasotzen zara, pizkat berotzen zara, ez? Eta, no, pero es que aquí no se habla chino, pero es que era así. Eta hitzo, laranja, barkatu, baina hori ulertzen da. Eso se entiende. No, no, pero yo si quieres te puedo... Eta ahi esan, mira, sabes que no me pongas nada, no quiero nada, no pasa nada. Es que ricasco, agur. Eta zo eskalera tesaten duzu. Bueno, ba, bitu. Ta, beste, ondoko taberna honetara nola, zenbat taberna daude Gasteizen pio bat. Nik normalen itzen dute euskeraz, da oin batez beha horretaz... Bueno, oin, azken urteotan horretaz kontziente izan azelako, da esan dut, ez ni euskeraz joango naz, gure badoz berak erdera zein dau, ni euskeraz ulertu, perfecto. Ondo pentsatuta, zer? Bueno, ba, arazoaz da zurea, berea da. Zerazteko, ez doki hemen ofiziala den hizkuntz bat, ari da galtzen mundu ikusteko beste modu bat, nerekin empatizatzeko aukera bat galdu du ere bai, eta ez naiz jarriko berarekin eztabaidan, uste dudalako argudioak, ez dakit ez gauden maila berean eztabaidatu, ez dugu maila berean eztabaidatu. Orduan, berantzuntza bat, bale, ba, bitu, ez naiz berriro bueltatuko, eta basoaz, eta jazta, ez? Arrotasun horrekin ere bai, eh? Ba, uxe, erosketak egiteko orduan adibidez. Ba, nik ja, saltoki batzuk ditu eta, ba, justu euskaldunen dienak eta bertan egiten ditut erosketak. Bai. Eta, klaro, ba, jakinda euskaraz egiten dutela, ba, uxe, euskaraz egiten didate gurek ere. Eta orduan, ba, uxe, harreman hori daukagu eta hizkuntza honetan. Nik aukeratu dute euskaraz bizitza eta gainera izan da zerbait progresiboa, ez da izan betiko kontu bat. Eta arronago ere, ba, bere garaian klik hori sentitu izanaz, ze hori ba, eskolan euskeraz ikasi nuen, unibertsitatean ere bai, baina nire euskeraren erabilera mugatzen zen arlo batzuetara, agian ikasketetara, lagunkun batzuekin egiten nuen euskaraz, baina egunerokotasunean gazteleraz bizi nintzen. Eta beti izan da, zogaizki eraman izan doan gauza bat, ze sentitzen nintzen oso inkoherentea. Zaten, jo, ni euskalduna naiz, noa hortik aldarrikatzen euskalduna naizela, baina gazteleraz, ez? Egin behar dugunan ikustea, apur bet, ba, hori, Bilbo maian bat ez be, apur bet, ba, saiatu normalizatzen edo apur bet, arlo guztietara ero baten, ez? Euskera, ez bakarrik umeakaz, bankoan, tabernan, dozen lekutan. Nire ustez, postasun gehiago ematen ditu atxekabeak baino. Orduan, eguneko egunera iristeko bide horretan, uste dut horrelako jarrerekin, bagoa zela bidetxo hori egiten, ez? Egin daiteke zen ikuste gero eta gehiago garela dakiguna. Bai. Baina adibidez, ulertu behintzat, ez? Ulertu hori da. Edo onartzen dugunak beste hizkuntza dagola, eta bai. Ba, saiatu batzuk, kaina bat esaten badezu, pues, kaina bat. Edo eskerrik asko da agur eta kaixo beti euskeraz. Ez baduzu egiten, ez duzu jakingo erantzun txar bat izango duzun, ez duzu jakingo erantzun ona izango den, ez duzu identifikatuko euskaldun berri bat toki horretan. Orduan, egin behar da,